I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. Disfrutau indeo, sufritu? Eta gaur eguraldia zoragarri, elura primerakoa. Sleeping in my bed. Geho poteotxo bat, pare bat trago, hiru bat, afaldu ondo, deskantzau eta aurrea. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. È stata comunque una gara dura, molto tirata. Hoy todo el mundo ha podido disfrutar de un sol magnífico, una nieve buenísima y en un paraje, en un rincón también muy bonito. You belong with me in my sweet. Luz Saint-Sober Pirinuen bihotzean kokaturiko herriska aski ezaguna da mendia eta eskia maite duten euskaldunentzat. Luz Ardiden eta Turmalet mitikoen magalean egonik, turismoa da bertako piztanleen sostengu nagusia. Iragan ostiralean udaberriko giroak egin zigun ongi etorria, 15 gradu inguru arratsalde partean. Ezoiko temperatura, negu bete-betean egoteko. Gezurra ematen du orain 15 gradu zeuden lehen iritsi garenean eta elurra egingo du. Bai, hemen da la leche. Pirineotan gaude, negua da. Ez dakizu, askotan ikusten urtea botatzen dizu eta hurrengo gunean goizia sartzen da. Eta bastontan bezala, isoterma zero igotzen da 3500 Eta berriz igandean espero dugu 12 gradu zero azpitik herrian bertan. Horrela da. Ibilbide azkenean nola gelditu da, gutxi gara bera? Gu pozik gaude, bilbidea azkenean da altitoi berezi bat, izango da inguruko herrietatik eta basoetatik oso gutxitan egin duguna. Orduan jendeak ere bai, maite du altitoi ere, beti leku berriak ezagutzen ditulako. Iragarpenak bete eta larun batean elurtuta esnatu zen Luz. Antolatzaileek bezperan ibilbidea aldatu beharra izan zuten. Ondorioz, altitoi ternuako parte hartzaileek autobusa hartu eta Betpuiko herriskan kokatutako irtera punturako bidea hartu zuten. Altitoi ternuak bi ibilbide izaten ditu, bata lehiakorra eta beste aldiz herrikoiagoa. Lehiatzera zihoazenen lasterketa goizeko 9:30 jarri zen abian. Lehendabizi emakumeak 9 bikote guztira. Bi minutu geroago irten ziren gizonezkoak. Guztientzat 2000 metroko goranzko desnibela zuen ibilbide ederra atondu zuten antolatzaileek. Kontutan izan da elur jausien arrisku handia zegoela inguruko baso eta herrisketan barrena. Seigarren ekitaldia izan du aurtengo altitoi ternuak. Estreinakoz gainera Europako mendi lasterketa entzutetsuenak biltzen dituen Grand Cours txapelketan sartu da. Eta horrek nabarmen igo du parte hartzaileen maila. Lehendabiziko aldiz, Alpeetako eskiatzaileak etorri dira Pirinioen edertasuna bertatik bertara ezagutzera. Aurten aurrera pauso handia eman du, ez? Grand Cours horretan sartu. Bai, harremana sortu zen Pirramentako jendearekin, beraiek txaienje horretan piso handia dute, eta 2 urtetan hemen egon da beti eskaintza hori intziguten, eta aurten baitzko esan dugu, beraiek testu moduan esan digute, hemen daude danak, eta ganditzen dugun, froga hori.
Alpetako eskiatzaileentzat eta ezagutzera emateko modua da, ez? Pirinoak ere existitzen direla. Hori da, Didiek hor briefingan esan duen bezala, nahi genien erakutsi Alpetako jendeari, hemen ez daudela kolinak bakarrik, behik esaten bezala, eta mendi ederrak eta ibilbide ederrak iteko. Lehen egunean gizonezkoen artean lehia estua ikusi genuen. William Bonmardion eta Jakemot Mateo frantziarren eta Dabiano Lenzi eta Mateo Idaien italiarren artean. Frantziarrak joan ziren une oro aurretik, elur bota berrian arrastoa zabaltzeak dakarren nekearekin. Azken igoeran ordea, frantziarrek italiarrak atzean uztea lortu zuten eta bakarrean iritsi ziren Bareseko helmugara. 2 ordu, 9 minutu eta 27 segundoan osatu zuten ibilbidea. Oso ongi pasa dugu eta lehen etapa irabaztea lortu dugu. Elurra eta haizea gaitaik baldintzak oso gogorrak izan dira. Minutu eskasera iritsi ziren italiarrak, ondorioz, hurrengo egunean erabakiko zen Altitoi Ternuako garailea. Noi e la squadra francese. Frantziako bikoteak azken egoeran 200 metroren faltan atzean utzi eta azkenean 2. postuan amaitu dugu. Bihar erasora joko dugu. Domani attacco. Davide Galizzi eta Filippo Beccarik osatu zuten gizonezkoen podiuma. Euskaldunei dagokienez, iaz Juanjo Goikoetxea eta Javier Tirapu Nafarrak izan ziren onenak. Aurten, Juanjo Goikoetxea min hartuta zegoen eta Tirapuk Ignacio Cabal Espainiarrarekin osatu zuen bikoa. Lasterketa ederra osatu eta 9. postuan helmugaratu ziren. Taldekidearekin bikain. Juanjo ere gogoan izan dut eta eskerrak eman berari. Aurreko urteetan irakatsi zidanari esker berari jarraitzeko gai izan baina ez. Gozatu ederra hartu dut. Jaitsierak, igoerak, giro ederra, beti gorantza egin dugu. Inigo Lariz eta Mikel Navarro gipuzkoarrek iaz azken jaitsieran eski bat galdu eta lehen euskaldunak izateko oreak ihes egin zien. Aurten iazko arantza kentzera joan ziren Altitoira. Bajada politxa, oso tekniko izen da. Baina, bueno, edurra oso ona da. Eskerrak horri. Bestela, la muerte. Lehen jardunaldian bikain moldatu ziren elurrartean eta euskal bikoterik onena izan ziren. Sailkapen nagusiko 16. postu eskuratu zuten. 5 minutu terdi atera zizkioten hurrengo euskaldunei, Igor Altzelai eta Lander Alvarez gipuzkoarrei. Lehenbiziko aldiz irtetzen ginen elkarrekin eta oso ondo moldatu behar. Bai aldapa gora eta bai aldapa bera, oso ondo, oso ondo. Eta ikusita segiro dagoen oso karrera polita. Zein bultzaka? Goraka batea, beraka gantxuakin eraman dit. Ezin nuen, elurrasko zeon, hanka kea dariola. Kearekin ikusten ez nuela, kasi. Aitor Otxoa eta Balen Tolosa gipuzkoarrek osatu zuten euskaldunen podiuma. Tenen artean ere, giro ederra. Egixe esan da, kriston etapa injaue altitoikuak, zetik egualdi honekin. Basua, elurra hautza eta ezin gake jau. Ni bastante sufridu dut, dano guztu sufridu dela, baina bueno, polita. Nibela da, igertzen da, jendia ona etorri dela. Eta, bueno, ez da egit, gure gerra pixkat eman dut, uste.
Emakumezkoetan ere maila bikaina izan da urtengo altitoi ternuan. Dena dela, nahiko aixe gaiendu ziren Mireia Miro kataluniarra eta Laetitiarru frantziarra. Egun munduko eskiatzailerik onentsuenak dira eta beraien mailaren erakusgarri sailkapen nagusian lortu zuten 12. postua. Barexen amaitutako lehen etapan, 2 ordu, 40 minutu eta 25 segundoan gelditu zuten kronoa. Francesca Martinelli eta Silvia Roca italiarrek lortu zuten 2. postua. Eta 3. berriz, Izaskun Zubizarreta euskaldunak eta Kristina Bez kataluniarrak osatutako bikotea. Lehen urtean ez nintzen egon, lesionatuta egon nintzelako, eta aurten ere ez nakin argi bueltatuko nintzen edo ez, fokeatuko nukeen edo ez, nire lesiogatik etala, eta gila esan, abenduan hasi nintzen, oso gustora nabil fokeatzen, eta gustora. 3 igoera, 2000 metro inguru, eta mendian, basoan, elurretan, oso politia. Iar egurra edo postua... Noski, egurra! Ia gaur bezalako eguna ateratzen zaigun. Iaz emakumezkoetan garaipena lortu zuten Ametxe Maiztegi eta Naia Kinkozesek ere lan bikaina egin zuten. Zer moduz funda? Ondo, gogorra eguraldiagatik, baina bestela ondo disfrutatzen. Urten beste nivelo badago, ezta? Bai, beste nivelo bat zegoen, gu bagenekien, zertara gentozen, eta gutxienez saiatu algenuna egiten eta disfrutatzen. Arratsalde partean ere ez zuen atertzeko itxurarik, inguruak zuri-zuri eta barrurako giroa. Zerrobe autokarabanaren epelean Mikel Navarro urretxuarrarekin eta Inigo Lariz elgoibartarrarekin solasean jartutea baino. Lujo bada, bai, guk eskarek kejatzeko modun hemen epeletan, gainea relajantea da, hemen kafetxo hartzen, kanpoan zaparra da, zileik gehiago eskatu. Onuz getuzela esaten dio Mikeli. Mikel, iaskua baino txarraua zaila da, dana hobera ingo dugu. Da, oingoz behintzat, ondo arten jaku gorko lasterketia. Egi esan, adin aldea hundie dago. Nik aurten 40 urte ingoitxut, umeko eskorraz naiz, eta Inigo dago puri-purian. Inigo nervia handia dauke. Berak, esperientzia askoz gehiago daukan, nik baino, eta niri askotan burua junitxe gata. Eta hor da beti Mikel, zua berten, lasai, Inigo lasai, emango diu buelta, gauzak ondo estianean juten, tranquil. Karrera luzia da, suabe hartu, da, nik uste bikote politxe itzen dugu. Bai. Asuntoa da, ondo pasatzea, minik esartzea, eta disfrutatzea, eta lagunak itxea, eta holaxe gabiltz. Pasa de ti, no se detiene. Cómo se puede caer hasta el suelo y luego más. Cuando hasta el aire te abandona y mil lágrimas de cristal se rompieron en tu pecho, destrozando tu sonrisa. Cuánto frío hace en Saturno, mi amor. Igandea hotz, baina eguzkitsu esnatu zen. Pirinioen edertasunaz gozatzeko aukera paregabea izan zuten eskiatzaiek. Zerua urdin, elurra bota berri, mendiko eskia maite duen edonoren ametsa. Merezi genuen atzokoa pasatutan doren, atzo oso gogorra izan zen, trazatzeko eta partaidaentzako ere bai, baina gau zoragarri. Goizian ere, laino artean, elur artean ibili gea, goizeko 5etan eta azkenen 8etan, esan da, prebisioa esaten zuen bezala, eguraldi hona eta zoragarri izan da. Elur jausi arriskua handia izan arren antolatzaileek asmatu zuten beste behin ibilbide ederra osatzen.
Kontatu zu pixka bat gaurko ibilbidean, nondik nora joan den? Hemen herritik bertatik aterata, junkea Lesastez herri batera, oinez, eskiak Bizkarrean, eta denkan pista bat hartuta, Le Bergons, hemengo Pic de Bergons, mendi oso ezaguna, luzetik oso gertu, eta arista batetik jungeala, arista oso polita da, handikan ikusten zura aran guztia, eta han beste 3 igoera ditugu, ibilbide luzatzeko bizka bat, gero herrira jesteko berriro, ondo. Cuando hasta el aire te abandona y 1000 lágrimas de cristal se rompieron en tu pecho, destrozando tu sonrisa, cuánto frío hace en Saturno. Bigarren egunean ere 2000 metroko goranzko desnibela gainditu behar izan zuten parte hartzaileek. Dena den, eguraldi paregabeak lagunduta, gozatu ederra hartu zuten. Tokaiten zen, ez? Atzoko egualdixe ikusita eta gaur disfruta oinu, dana ondo urtentxaku eta ezingak jau. Gaur oso ondo. Egia esan, ingurua ikustea besteik ez dago, zer urdina, mendik txurituta. Eta gaur eguraldia zoragarri, erura primerakoa, eta gaurko ibilbidea, bai atzokoa eta gaurkoak oso menditsuak, eta benetan oso valorazio positiboa. Solo refleja desierto y sed, déjate acariciar por esta canción, que todo pasa, confía en ti, terminaremos bailando, soñando en algún bar, estoy a tu lado. Gizonezkoen mailan ostera ere William Bonmardion eta Mateo Jakemot garaie. Beraientzat altitoi ternuako 6. ekitaldia. Emakumezkoetan ere bezperakoak protagonista. Mireia Miro kataluniarra eta laetitiarru izan ziren azkarrenak. Oso gustora ziren bizi izandako esperientziarekin. Muy bien, creo que hemos... Oso ongi, 2 egun eder izan dira guretzat. Asko gozatu dugu ibilbidearekin eta giroarekin. Oso positiboa da altitoi gran kursean sartu izana Pirinioak ezagutarazteko. Al resto de países. Javier Tirapu izan zen euskaldunik azkarrena, bai bigarren etapan, bai sailkapen nagusian. Eta pikoteka berriz, Ziazko Arantza aterata, Mikel Navarro eta Inigo Lariz euskaldunik onenak. Eta lehenengo euskaldunak, hori zuentzape importantia. Bai, azkenen ilusio itxendo eta ondo dago, baina azkenen gu beti esaten deuna da ondo pasatzea, disfrutau, elkarrekin gustora ibiltzea. Ziazko Arantzak enduta, Inigo. Bai, gaurko karrera eta gero, ya está. Oso posik. Emakumezkoen mailan Izaskun Zubizarreta Oiartzuarra izan genuen gure ordezkaririk onena, Kristina Bes lagun zuela. Hemen egotearekin ja oso kontenago, eta postuarekin, etzen nire helburua, baina konten. Emakumeak betiko moduan gutxitxo? Bai, egia esan da kirol bat neska gutxi gaude, eta bikotetako karreretan askotan barazoekin gabiltza neskak bilatzeko, eta bai, egia esan emakume gutxi. Baina, aber pixkanaka animatzen dian. Bauxe aurtengo altitoi ternua mendiko eskiko lasterketak eman duena.
Denetarik izan du, elurra, eguraldi ona, partaidetza bikaina eta gauza guztien gainetik eskiatzaile guztiek etxera eraman duten irribarrea. Datorren urtean ere, zain izango dituzte Pirinioak. Etxea jutea hau hola utzita, gaina lanera juteko, bai, baina bueno, zingo du.